Lagunok, harpidedunok, euskaraz zer ikusi, entzun edo irakurri bilatzen duzue? Laboralkutxan badakigu zer ikusi, irakurri edo entzun dezakezuen. Apirilean, udaberriarekin luzatu diren egunak disfrutatzeko zer ikusi bilatzen baduzue, primeran plataformak Moriarty bilduma osatu du. Loreakekin liluratu gintuzte zuzendarien pelikula labur eta luzeekin. Eta nahiago baduzue, etxetik kanpo kultur ekitaldiekin gozatu, Bilbon 200 programatu ditu Baskfest jaialdiak apirilaren 16tik 19. Nafarroako Unibertsitate Publikoak berriz, zientzia puntu-puntuan podcasta sortu du, galdera importanteentzat erantzun egokiak emateko. Eta zer non ikusi webguneak, euskarazko edukiak errazago bilatzeko aplikazio egin du. Eta literaturarekin bukatuko dugu, izan ere, Itxaso Martin kazetariak, belaunaldi desberdinetako emakumen gatazkak maisutasunez arilkatzen dituen Bobo eleberri bikaina idatzi du, eta hain zuzen ere eleberri eta liburu bikainak egiten laguntzeko, Elkar argitaletxeak eta Beasaingo udalak Igartza literatura saria deitu dute. Hori guztia apirilean, maiatzean gehiago.